Autobusa etorriko da eskolara, biegunetan, orain gaude prestatzenia zelan, zelan ze kurtso eta nortzuk pasatuko diren, ze ikasle eta zer, zelan, zer landu barruan. Eta gero proposatu ditugu bi ekintza, orain abendura arte egiteko, bata izango da eskolan berdintasunaren inguruko logo bat eratzea, eta bueno, lehiak eta bitartez egingo dugu eskolan, eta bestea izango da txikiekin edo lehen hezkuntzakoekin jostailu sexistak edo panpines sexistak eratzearena, batelekin eta tela desberdinekin saiatuko gara sortzen.